hitz egingo dizuet musikal lenguaiari buruz, baina gaur da bigarren bideoa, erritmoari buruz hitz egingo dugu. Sartzen bagara gure blogean, sartzen baldin badugu hemen, musikal lenguaia klikatzen dugu hemen, eta irekitzen zaigu hau. Orain, erritmoan. Lehenengo bideoan, esaten genuen musika dela arte bat, eta arte honek nahazten dituela bai notak, bai iraupenak, bai? Notei buruz hitz egin genuen lehenengo bideoan, gaur hitz egingo dugu iraupenei buruz, bai? Zenbat irauten duten soinu horiek. Nota, irudiak esaten zaie, bai? Borobila, txuria, beltza, horrelako ezagutzen dituzuenak, bai? Erritmoa eta konpasa eta lerro banatzaileak, bale? Bueno, nota irudiak, zer dira nota irudiak? Pues hauek dira, bai? Hauek dira nota irudiak, borobila, txuria, beltza, tal, bueno. Esaten digute zenbat balio duen nota batek. Hemen jarraian nota irudiak, bere izenak eta bere iraupenak ikus ditzakezue. Hau apenas ez dugu erabiltzen, hau da karratua, bale? Karratua da borobilaren bikoitza, balio du bi borobil bezala, bai? Balio du. Borobila, hau ezagutzen duzuena, bai? Karratuaren erdia, eta hemen gaizki dago txuriaren bikoitza, bai? Honek balio ditu bi txuri. Txuria, borobilaren erdia, balio du borobilaren erdia, eta beltzaren bikoitza. Beltza batek balio du borobilaren, txuriaren erdia, eta kortxearen bikoitza. Kortxea, esaten zaio kortxea, kortxete bat daukala, bai? Hau dela kortxete. Beltzaren erdia, kortxea erdiaren bikoitza. Kortxea erdiak balio du kortxearen erdia eta fusaren bikoitza. Eta fusak balio du fusaren erdia, bai? Fusa erdia balio du fusaren erdia, bai? Bi hauek, bi fusa erdi beharrezkoak dira fusa bat betetzeko. Gero badaude beste batzuk, bai? Badago garrapatea eta semigarrapatea, baina hauek ez ditu erabiliko, ez dugu ere ezer hauei buruz, bai? Ikus dezakezue, nota irudi bakoitzak urrengoak baino bikoitza balio duela eta aurrekoak baino erdia, bai? Honek balio du honen erdia, honen bikoitza. Honek balio du honen erdia, honen bikoitza, bai? Bueno, kortxea erdiak, fusak eta fusa erdiak pultxo batean doazenean, kortxeteak lortzen ditu. Hau dira kortxetek, bai? Adibidez. Hemen agertzen dira bi kortxea, bai? Bi kortxea lotuta, kortxete bat daukatela, bale? Hemen daukagula kortxea erdiak, dauzkagula, bai? Bi kortxete, bai? Ikusten duzue, bai? Lotuta daude, kortxeteak horrela, idatzi ordez, idazten dira horrela. Hauek dira kortxea erdiak. Eta hauek, bai, hiru kortxete, hauek dira fusak, bai? Bi hauek dira fusak, hiru kortxete dituztelako. Eta horrela, idatzi ordez, pues, idazten dira horrela. Askoz errazago irakurtzen delako, bai? Bueno, gero, musikan dena ez da soinua, bai? Dena ez da soinua. Agertzen da ere isilunea. Bai? Isiluneak zer dira? Pues melodian artean, normalean, agertzen zaizkigu isiluneak. Bai? Banatzeko esaldiak edo erritmoa lortzeko, edo, bai, erabiltzen ditugu, bai, isiluneak. Bueno, nota irudi bakoitzak ikur bat dauka iraupen bereko isilune bat adierazteko, bai? Orduan, honek balio badu, txuri batek, bai? Balio badu bi pultxo, hemen dago isilune bat bi pultxo balio duena, bai? Berdin. Honek bi pultxo balio baditu, honek ere bi pultxo. Honek pultxo bat balio badu, honek ere pultxo bat balio du, bai? Orduan, karratua, bai? Esan duguna, bai? 8 pultxo balio du. Bueno, 8 pultxo balio du, eta hemen borobila, 4 pultxo, txuria 2 pultxo, beltza pultxo bat, kortxea erdi pultxo,
kortxea erdia laurden bat, bai? Bueno, idazten dira horrela, bale? Karratuaren isilunea jartzen da, hirugarren, hemen ez da oso ondo ikusten, baina joango litzateke hirugarren eta laugarren lerroen artean, pentagrama hemen ezkerraldean erakusten dizuet, bai, hemen agertzen da, boro laulki zuzen bat, hirugarren eta laugarren lerroen artean. Borobila. Borobilaren isilunea agertzen da, hemen ikus dezakegun, hemen dago, bai? Bai, hau da, borobilaren isilunea, bale? Laugarren lerroaren azpian zintzilikatuta. Txuri baten isilunea, hau agertzen da, dago, hemen ez da ikusten, agertuko litzaiguke, hirugarren lerroaren gainean, hori izango litzateke, txuriaren isilunea. Beltza, bai? Horrela idazten da, beltzaren isilunea, hementxe daukagu, beltza isilunea, bai? Hemen bezala, beltza isilunea, eta hemen daukagu kortxea isilunea. Gero, kortxea erdiaren isilunea, kortxea erdia izango balitz bi, bai? Agertuko lirateke. Bueno, erritmo eta konpasa. Hau da apur bat korapilatxua, baina bueno, erritmoa, zer da erritmoa? Konpositore batek soinuak edo isiluneak iraupenari eta azentuei begira uztarten dituen era ez desberdinei erritmoa deitzen zaie. Bai, hau da, erritmoak nahasten ditu pultsoak, bai, eta azentuak, bai, eta konpositore batek erabiltzen du erritmo zehatz bat bere musika idazteko. Gutxi gorabehera hori da, bai? Erritmoaren osagai oinarrizkoa pultsoa da, bai? Esan dugu lehen, pultsoak honek denbora zati berdinetan antolatzen du, iraupen eta azentu berdinekin. Imagina ezazue, hau dela erritmoa. Bai? Erritmoa. Izan daiteke azkarragoa edo motelagoa. Bai? Gero, azentuak. Tempoak adierazten digu pultsoaren abiadura, bai? Abiadura. Pultsoak eta azentuak uztartzen ditugunean oinarrizko erritmoak lortzen ditugu. Zer gertatzen da? Erritmoak dauzka azentuak, bai? Imagina ezazue. Lehenengoa indartsua, bigarrena ahula. Lehenengoa indartsua, bigarrena ahula, bai? Bi pultsoz behin, errepikatzen da pultso indartsua, bai? Orduan, biko erritmoa, kasu honetan, sortzen zaigu. Hemen, lehenengoa indartsua, bigarrena ahula. Bale? Denbora bizatitan banatzen du, eta lehenengo pultsoari indar gehiago ematen dio, azentua, bale? Bat, bi. Bat, bi, bat, bi. Bai? Adibidez, abestien letra jartzeko, konpositoreak, hau kontuan hartzen du. Eta silaba tonikoari, bai, dagokio, edo sartzen du, silaba tonikoak, pultso indartsuena. Bai? Hiruko erritmoa, lehenengoa indartsua, bigarrena ahula eta hirugarrena ahula. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bai? Lauko erritmoa, hemen jartzen da, bai? Hau da apur bat berezia, lehenengoa indartsua, bigarrena ahula, hirugarrena erdi indartsua, eta laugarrena ahula, bai? Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bai? Eta gero, apur bat arraroagoa da, batez ere zuen maila, zuen musika mailetan, bai, DBH-en, baina aurki ditzakegu, lau pultso baino gehiago dituen konpasak, pultso gehiago dituen konpasak, bai? Hauei esaten zaia amalgamako konpasak, bai? Adibidez, imaginazue bost bider lau. Zer da? Bat, bi, hiru, lau, bost. Bat, bi, hiru, lau, bost. Ez.
nahazten ditu bi konpas oinarrizkoak, bi eta hiru adibidez. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Edo alderantziz, lehenengoan hiru eta gero bi. Bai? Horiek dira amalgamago konpasak, bai? Beste efektu erritmikoa jartzen du hemen, bai? Interesgarria polirritmia da, bai? Polirritmia hau gauzatzeko bi erritmo desberdinak aldi berean egin behar dira. Orduan, imaginazazue, bi pertsona bat jotzen bi bider lau eta bestea jotzen hiru bider lau, bai? Pues aldi berean egiten dutenean, edo, bai, beste konpas desberdinak, baina aldi berean egiten dutenean, sortzen da polirritmia, bai? Polirritmia efektua. Konpasa, erritmoa adierazteko konpasa erabiltzen dugu. Konpasa deitzen diogu denbora erregular banaketari pultso azentuatua eta azentuatu gabe txandakatuz, bai? Hau da, imaginezazue, biko erritmoa adierazteko erabiltzen dugu normalean bi bider lau, bai? Bi bider lau, bat, bi, bai? Eta konpas bat bukatzen denean, erabiltzen dugu idazteko konpas marra edo lerro banatzailea, bai? Bueno, musika idazkeran partitura agertzen diren denbora berdineko zati horiek konpasa deitzen diogu. Banaketa lerro banatzaileek egiten dute. Lerro hauek vertikalki pentagrama zeharkatzen dute konpasak banatuz, bai? Hementxe daukazue, bai? Konpas marrak edo lerro banatzaileak. Bai? Lan musikalaren bukaeran, bai, amaiera marra jartzen da. Amaiera marra. Lehenengoa da estua, arrunta, eta bigarrena da lodiagoa. Bai? Eta aldaketa garrantzitsu bat agertzean partitura batean, erabiltzen dugu marra bikoitza. Konpas guztiak zati berdinetan banatzen dira, bai? Zati hauei pultsoak deitzen diegu, bale? Esan bezala, bi, hiru edo lau pultsokoak izan daitezke. Bat, bi, bi pultso. Hiru pultso. Bat, bi, hiru, hiru. Lau pultso. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, bai? Bueno, konpasa pentagramaren hasieran jartzen da, ikurraren ondoren, bai? Gauzarik garrantzitsuenak jartzen dira pentagramaren hasieran, bale? Lehenengoan klabea edo giltza eta gero konpasa, bale? Zatiki bat da, frakzion, bai? Edo kebrado bat, zatiki bat da, eta zenbait pultso dituen eta pultsoaren balorei buruzko informazioa ematen digu, bai? Goiko zenbakiak, hau, zatiki bateko lehenengo goiko zenbakiak, esaten digu zenbat pultso dituen konpasa, bai? Imaginazazue, bi bider, bi pultso ditu. Hiru bider edo, bai? Goian agertzen denean hirua, hiru horrek adierazten digu hiru pultso dituela konpasa. Edo lau bider, bai? Goian agertzen da lau, lau pultso dituela konpas hori, bai? Eta beheko zenbakia, imaginazue, bi bider lau, ezta? Behan agertzen zaigu lau. Zer gertatzen da? Lau horrek adierazten digu goiko adibidez, bi bider lau, bai? Bi pultso eta pultso bakoitzean beltz bat sartzen dela, bale? Ikusten duzuen bezala hemen, lau honek adierazten du beltza. Bai? Orduan, bi bider lau esan nahi du bi beltz. Hiru bider lau, hiru beltz. Lau bider lau, lau beltz. Imaginazazue agertuko litzaizuekela partitura batean 6 bider sortzi. 6 horrek adierazten digu 6 kortxea, bai? Bekoa dela sortzi, orduan 6 kortxea sartzen direla konpas batean, bai? 6 bider sortzi, 6 kortxea. 3 bider amasei, 3 kortxea erdi, konpas batean. 2 bider bi txuri, bai? 2 bider lau, 2 beltz, bai? Konpas batean.
Biko konpasea, bi bider lau, bai? Bi beltz, bai? Hiru bider lau, hiruko konpasa, hiru beltz, bai? Hiru beltz, konpas batean. Lauko konpasa, lau bider lau, lauko ritmoa, lau beltz, bai? Eta gero bukatzeko, azaldu behar ditugu konpas bakunak eta konpas konposatuak, bai? Konpas bakunetan, pultxo bakoitza bi zatitan bana daiteke. Hau da, pultxo batean sartzen den nota irudia beste bi nota irudi berdinetan bana daitekenean. Bai? Adibidez, beltz bat bi kortxeekin ordezka daiteke. Txuri bat bi beltzekin eta abar, bai? Beltz bat bi kortxeetan bana daiteke, bai? Hauek dira konpas bakunak, bi bider lau, hiru bider lau, lau bider lau, bai? Hauek erabiltzen ditugu hasieran, bai? Gero, DBH-en, ja, bigarren kurtsoan, hirugarren kurtsoan, erabiltzen ditugu konpas konposatuak, bai? Konpas konposatuak, eta bere egunean, azalduko dizuet berriro, baina konpas konposatuak pultxo bakoitza hiru zatitan bana daiteke. Hau da, pultxo batean sartzen den nota irudia beste hiru nota irudi berdinetan bana daitekenean. Adibidez, beltz puntillodun bat hiru kortxeekin ordezka daiteke. Hau da, beltz bat puntilloduna, beltz puntillodun bat hiru kortxeetan bana daiteke, bai? Orduan, 6 bider 8 batean bi pultxo daude, eta pultxo bakoitzean hiru kortxea sartzen dira. Bueno, hau da apur bat korapilatxua, baina imaginazazue 6 bider 8 batean. Abesti asko idazten dira 6 bider 8an, bai? Imaginazazue. Bat biru, bat biru, bat biru, bat biru, bat bi pultxo, bat, bi, bai? Eta pultxo bakoitzean hiru kortxea. Bat biru, bat biru, bat biru, bat biru. Erritmo ternario hori, hauek esaten zai ere, compases de subdivisión ternaria, bai? Erritmo ternario hori daramatela barruan. Bat biru, bat biru, bat biru, bat biru. Bai? Bueno, hemen bukatzen dut erritmoaren bideoa. Hurrengo bideoetan jarraituko dugu gure musikan lenguaiarekin, bai? Gero arte!